Bueno, besotan. Baina kotxeraino bakarrik bihotza. Zu gehiegi mimatzeko beldurrik ez banu, nire bularraz zurea lastanduko nuke. Biziaz lertuko den artaburua, nire munduko lagunik handiena. Noski, zein izango daba. Esne pelaren usain xamurra, gehiegi pixatzen duzu niretzat, panpox. Laster, ez hartuko zaitut besotan. Kontrolik ez badugu behintzat, gaur ere, ailegatuko gara. Bai, gris asko hil dituzte bolada honetan, baina hala ere, ez dira segituan akabatuko. Asko dira nere, gehiegi. Ikastolara, amatxorekin joaten zaren ez gero, ikasturte guztian, behin bakarrik ailegatu gara ikastola itxita gero. Noski, amatxo ez da bat ere tardona, aitatxo bai. Apur bat, ez dakit zergatik hiltzen duten gris baino zibil gehiago. Auskalo. Gaur, ni etoriko naiz zure bila. Ez, amona bihar. Iapa, autobusak frenatzen ez badu kolatu gara, noski. Bai trebea dala zure amatxu zahar berria. Ze uste zenuen ba. Gizonezkoa bakarrik direla trebeak autoak idatzen. Jo, txema. Azkenean, txorabiatuko gaituzu, txikia eta ni, zure lure osainez berpizten den ama panposa. Gaur, izkina honetan utziko zaitut, panpox. Tira, Antion, mutila handia zara eta bueno. Bale, bihar ikastolako ateraino. Baina gaur, hemendik. Gainera, hor dator neretsu, bere amarekin. Panpox, pirulo, mutila handia. Bai, gaur ni etorriko naiz zure bila. Ni hablar. Telebista bukatu arte, ez. Bederatzietarako, ohean, eta goizago baldin bada, hobe.